Kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Gaur ipuin bat kontatuko dizuet eta zuen hausnarketak partekatzeko. Itziar Aldezabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakasle. Hasiko naiz. Behiek ez dute esnea ematen. Nekazari batek zera esan zion bere semeei. 12 urte dituzutenean, bizitzako sekretua partekatuko dizuet. Helduenak 12 bete zituenean, urduri aitari galdetu zion, zein da bizitzako sekretua? Aitak zera esan zion. Esango izut, baina ez kontatu zure anai-arrebei. Bizitzaren sekretua ondokoa da, behiak ez du esnerik ematen. Ze esaten duzu? Galdetuzun umeak. Holaxe esan dut, behiak ez du esnea ematen, jetzi egin behar da, goizeko 4 jaiki behartzea, zelaira jun, kakaz beteriko bide batetik ibili, behia ondo eutsi eta bankuan eseri. Ontzia hor jarri ongi eta egoki diren mogimentuak egin. Hori da bizitzako sekretua. Behiak, ahuntzak edo dena delakoak jetzi behar dituzu edo ez dakazu esnerik. Badago, generazioren batek pentsatzen dula esnea ematen dutela behiek eta gauzak automatikoki eta doain diela. Eskatzen dut eta hartzen dut. Eta zoriontasuna esfortzuaren emaitza da. Ez badugu esfortzurik egiten frustrazioa eta txirotasuna dugu. Idatziko diazu hemen ze pentsatzen duzun?